uste dugu atzeko gertakariak erabat larriak izan zirela. Ardura gabekeri bat iruditzen zaigu atzo herritargoaren kontra egondako hainbat eta hainbat karga Madriletik zetozen fasistei alfombra gorria jartzen zitzaien bitartean. Pentsatzen dugu atzoko kontzentrazioaren helburua fasismoa goraipatzea, azkenean indarkeriari zilegitasuna ematea zela. Eta zentzu horretan uste dugu bai barne saiak eta baita ere junta elektoralak bazekitela hau gertatuko zela. Azken finean pertsona hauek mehatxatzera eta armaturik zetozela eta hala ere baimena eman zieten. Zentzu horretan uste dugu larritzekoa dela ertzaintzak izandako jarrera. Fasismoaren kontra jarrera adieraztera etortzen ziren aurka, kargak egin zituztela hauei impunitatea eta babesa eskainiz. Uste dugu, azken finean atzokoa mundu aldrebesa izan zela. Defenditu bar zituztelak, defenditu beharrean beraien kontra jo eta fasismoari alfombra gorria jarri ziotela Bilboko kaleetatik. Ertzaintzaren jarrera hau bereziki kezkatzen gaitu Iñigo Cabacas gaztearen heriotzatik 6 hilabete pasatu direnean. Eta aste honetan bertan, 6 hilabete hauek bete direnean, ikusi izan dugu nola lehendabizi ertzaintzak ikaslegoaren kontrako jarrera bortitza izan zuen, eta atzo fasismoaren aurka manifestatzen saiatu ziren pertsonen aurka. Ikusi dugu bi gertakari hauetan nola ertzaintzak pilotakadak botatzen jarraitzen duen. Iñigo Cabacasen heriotza izan zenean, material hori erabiltzeari utziko ziotela esan zigutenean. Bestalde batetik uste dugu, Bilboko udalak baduela erantzunkizuna atzo gertatutako gertakarietan. Azken finean gogoratu behar dugu Bildu udal taldeak bozeramaileen batzorde bat eskatu zuela aurreko asteazkenean atzo emango zen kontzentrazio honen aurkako jarrera bateratu bat asaltzeko. Guk buruan geneukana edo bilatzen genuena zen azken finean udalbatzak berak hainbat memoria elkartek eskatutakoarekin bat egitea eta zehazki kontzentrazio hau debekatzea Bilboko kaleetan edo baimenik ez ematea. Zentzu horretan iruditzen zaigu, bere egun horretan ez zuten bozeramaile batzordea deitu nahi izan eta orain ezin diotela beraiek duten ardurari uko egin. Ezin dutela ardura batzuk eta beste batzuen artean banatu. Azken finean Bilboko udalak ere ardura baduelako. Guk uste dugu izenpetze bateratu bat ematekotan aukera zegoela atzo gertatutakoa ekiditeko. Atzo gertatutako espektakulo lotsagarri hori ekiditeko eta udalak ez zuen nahi izan.